2019an antolatu genuenetik ja jende nahikotxo ikusi ginen etorri zela, eta aurten ere hori espero genuen, ez? Agian larun batean jende nahiko bildu zen, eta agian hori jende aldetik egun kopurutxena larun bat izan da. Bi egunetan jende nahiko egon da, baina larun batean jende gehiago egon da, hori bai. Eta, bueno, giroa polita izan da, eta ez dakit ondo. Antolakuntza aldetik, uharteko hori hainbat gazte gabiltza, eta ibili gara jaietan zehar. Eta, bueno, ekintza asko burutu nahi izan ditugu, eta bueno, lanak banatzen ibili gara izan denean, hori, ondo eta antolakuntza onarekin aurrera ateratzeko. Baina, bueno, beti bezala gauzatxo batzuk, hori, azken momentuko kontuak, hori, ahal izan diren moduan atera ditugu aurrera. Hobeto antolatu gaitezke, batzutan ez du ibili gara, baina, bueno, uste dut normala dela, jende asko egon da, eta azkenean, hori, batzutan kudeatzean zailtasunak egoten dira, baina, bueno, nire ustez nahiko ondo antolatu ditugu gauzak, eta nahiko ondo atera da dena. Gauean jende asko egon da, baina aipatzeko da ere bai, egunean zehar, Baskarian eta bar, jende nahiko bildu dela, auzoko jende asko bildu dela, eta giroa egunean zehar ere bai, nabarmena izan dela. Eta hori ere bai aipatzekoa dela, eta oso ondo dela hori ere bai.